Urriaren 9, euena, euraldi grisa, eurize moten deu dakarrela, baina hemen bintzet ez deu euri ize irutanta bota deuz, besterik ez. Eta bueno, egiz esan buru makur, baina bueno, horre gaztaina arbolen azpizen, bitu, hau oso ederra. Eta bueno, hemen bezau bai, apure janda dau, baina bueno, ondo. Bueno, errotarizek, txibatak esaten dugu zenak normalian, egon badauz, hemen eta beste non begon diez. Gozoak, izen be gozoa diez jateko, guri asko gustatzen. Baina ezetasune, ez dakit zen bat irango dauen ezetasunek. Ikusten da, gaur bitxeo dauela, logikoa, jo dugu gehien eta berantza joango da. Bueno, esango nuke hau dela kontrako joera, ez? Lehenengo egunien hau ederra, oso politia da. Lehenengo egunien zera indala pare bat 3 egun, aztelenien, zera, zizan, gero gehitxo hau, atzo gorena eta onja berantzako bidea. Ez, euririk inezien, dauen ezatasunak ez dugu asko horako emun. Bizar, ziurrenik zeuz erongo da, testimoniala, eta kitxo, aldi baterako. Bueno, dauen bitartien, aporretzeko. Ondo izan.